Egunon, etorri zareten guztioi. Prentsaurreko honen zergatia azaltzeko nahikoa da datu batzuk ematea, denok dakizkigunak, baina garrantzitsua dena izan behin errepasatzea ere. Gaur egun, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan langabezi tasa ia 1,6koa da. 174.000 pertsona langabezian daude, lan erreforma onartu zenetik 20.000 gehiago. Gizarte segurantzako afiliazio tasa jaitsi egin da, 4,6 gutxiago. Eta okupazio tasa ere jaitsi egin da, 10 gutxiago dago momentu honetan. Bistakoa da beraz, lan merkatuak okerrera egin duela nabarmen urte hauetan. Eta enplegua, hobe esan da enplegu eza, euskal jendartearen kezka nagusia bihurtu dela. Eta maila horretan EH Bildurentzat ere, enplegu politikak lehentasun osoa du eta hala izan behar duela uste dugu legebiltzar honetan ere bai. Pasaden astean, dakizuten bezala, ekonomia eta gizarte arazoetarako batzordeko CESeko presidentea agertu zen, bere agerraldia izan genuen batzordean, guk eskatuta, eta besteak beste agerian utzi zituen EAJak eta PSek hitzartutako enplegu planaren gabeziak. Bihar bertan, guk eskatuta berriro, ELA eta LAB sindikatuetako ordezkariak etorriko dira batzordera, lanbideren egoerari buruz hitz egiteko. Lanbidek gure ikuspuntutik funtsezko papera jokatu behar du, egoera honetan eta enpleguaren inguruan. Eta une honetan ez du bere funtzioa betetzen, eta gainera ia 200 langile kalean gelditzeko arriskuan daude. Panorama honetan langabezia gora doa, behin betiko lanpostuak galtzen ari dira, prekarietatea gero eta hedatuagoa dago, eta Jaurlaritzaren erantzuna Alderdi Sozialistaren laguntzarekin 2013-2016 enplegu plana izan da. Alferrikako erantzuna, propaganda hutsa, orain arte martxan zeuden ekintzen bilduma baino ez dena, eta gainera sindikatuekin eta sektoreko eragileekin aldez aurretik adostu gabekoa. Jaurlaritzak gai honetan noraezean dabil, zerbait egiten adiren itxurak egiten ditu, jendeak pentsa dezan zerbaitetan dabilela, baina ez dago benetako edukinik. Marketing kanpaina da, besteak beste ez dira enplegu planak. Iaz ere enplegu plan bat aurkeztu zuen Jaurlaritzak martxoan, eta orain beste bat ekarri digu, baina inork ez daki zeintzuk izan diren 2013ko planaren emaitzak. Edonork ikusi dezake ebaluazio hori funtsezko elementua dela enplegu estrategia definitzeko eta martxan jartzeko. Baina gezurra dirudienen arren, Jaurlaritzak ez du horrelakorik egin. Plan hau aurrekoaren jarraipena edo berdina da. Enplegua sortu ez duen planaren berdina da. Larria iruditzen zaigu, horregatik, pertsonen desio eta ilusioekin horrela jolastea. Horregatik, 255 galdera aurkeztu ditugu, ebaluazio hori egiteko. 255 galdera idatziz erantzuteko, 20 ataletan banaturik 2013ko enplegu planaren emaitzak zehatz-mehatz aztertzeko. Emaitza horiek esango digutelako zer egin den ondo eta zer gaizki, non sakondu eta non ez, zer nolako politikek balio duten eta zeintzuk ez. Ebaluazio horrek markatu beharko luke gobernuak enplegu duina eta kalitatezkoa, ez edozein enplegu, ez edozein modutan, sustatzeko hartu behar duen bidea, hartu edo egin behar duen bidea. Adibidez, ebaluazioan ezinbestekoa da ezagutzea, zenbat lanpostu sortu diren 2013ko plan horri esker, zer motatako kontratuak, zer lan hitzarmen aplikatu diren,
nolako jarraipena egin duen Jaurlaritzak, zer iraupen izan duten lanpostu horiek, zenbat enpresa berri sortu diren, zenbat mantentzen diren oraindik, besteak beste. 255 galdera horiek egiteaz gain, 5 sindikatuen agerraldiak eskatu ditugu. ELA, LAB, SK, Komisiones eta UGT sindikatuenak, legebiltzarrak entzun behar duelako zer iruditzen zaien enplegu plan honek eta zeintzuk diren beraien proposamenak. Guk oso argi dugu Jaurlaritzaren enplegu politikak administrazio publikoan hasi behar dutela. Gobernuak sektore publikoan ahalmen osoa du eta beraz eragiteko aukera guztia du sektore publikoan. Administrazio publikoan gobernuak erabakitzen du enplegu publikoa. Eta hor esan behar dugu kale egiten ari dela. 2 urtetan 4.000 lanpostu inguru galdu dira administrazioan eta ez da huskeri bat. Horrexegatik esaten dugu bere enplegu planak ez duela sinesgarritasunik. Nola sinistu Jaurlaritzak lana sortuko duela, sektore publikoan ahalmen osoa duen eremuan lanpostuak suntsitzen ari baldin bada. Horregatik, datorren ostiralean ere, kontroleko bilkuran, lehendakariari interpelazioa egingo diogu. Ea nola azaltzen duen, nola esplikatu dezakeen berak, bere gobernuak administrazio publikoan azken 2 urteetan 4.000 lanpostu suntsitu izana. Une honetan, ezinbestekoa da enplegu publikoa indartzea eta hala egin dezala eskatzen diogu Urkulluri, lehendakariari. Horrek esan nahi du, hasteko, suntsitutako enplegua errekuperatzea, 35 orduko lan jarduna ezartzea, berreskuratzea, gizarte klausulak aplikatzea kontratazioetan lanbaldintza duinak bermatzeko eta lanpostuak ziurtatzeko, pobretzea eta prekarizazioa ekarri duen lan erreforma, Rajoyren lan erreforma, ez aplikatzea. Ezin dugu prentsaurreko hau amaitu bi komentario egin gabe. Bada Alderdi Sozialistaren jokabidea. Enplegu plana EAJarekin sinatu eta ia hurrengo egunean beste plan bat benetakoa dena eskatzen hasi da Alderdi Sozialista. Ez zuten esaten hori zela arazo guztia konponduko zuena, plan ona zela hitzartu zutena Jaurlaritzarekin. Milaka pertsona langabezian eta oso egoera larrian daudenean, seriotasuna exigitu behar zaigu guztioi. Eta argi dago, behintzat plan honekin, ez EAJak, ez Alderdi Sozialistak ez dutela neurria eman. Benetako konponbideak bilatu ordez, marketing kanpaina egiteko erabili dute enplegu plana. Bere arazo partikularrak konpontzeko eta bere beharrak asetzeko, eta ez zaigu zilegi iruditzen. Bukatzeko, esaten da enplegu plan honena dagoen enplegua behintzat mantentzen duena dela. Eta horrelako planen aurkezpena egiten denean, burura etortzen zaigu zer pentsatuko duten Incoesa, Laminaciones, Edesa, Corrugados, La Naval, TS Fundicioneseko langileak. Zerbait egiten ari da gobernu hau dagoen enplegu hori mantentzeko beharrezko bideak ipintzen ari da, uste dugu ez dela horrela.